Arratsaldeon eta ongi etorri magazinera. Gaurkoan gurekin izango ditugu alde batetik Josu Jimenez Saharako Kabiak elkartetik eta bestetik Idoia Santamaria itzultzailea Austerlitz liburuari buruz hitz egiteko. Eta orain has gaitezen betiko edukiekin. Gaur 2022ko martxoaren 10 da, ikus ditzagun zeintzuk diren gaurko efemerideak. Gaur bezalako egun batean, baina 1854 urtean, Pablo Sarasate biolinista jaio zen Iruñean. Urte batzuk beranduago 1928an, James Earl Ray Martin Luther Kingen hilketa egotziko ziotena estatubatuarra jaio zen Altonen. Egun berean, baina 1940 urtean, Chuck Norris borroka artetan maisua eta aktore estatubatuarra jaio zen. Bukatzeko gaur bezalako egun batean, baina 1958 urtean, Sharon Stone aktore estatubatuarra jaio zen. Ikus ditzagun gaurko albisteen lerroburuak. Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira. Gaur martxoaren 10 da, osteguna, hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Iruñeko udalak martxoak 8an 7 emakumeri omenaldi egin die, zeinen ibilbidek emakumek esparru guztietan egiten dituzten ekarpenak ikusarazten baitituzten. Landagarapenak Nafarroko abeltzaintza estensibuko plan estrategikoa aurkeztu dio sektoreari. Gobernuak adierazi du ez dagoela ados Navarra Sumaren erlijioko irakaslei buruzko lege proposamena izapidetzearekin. Baztango ordezkariak Nafarroko gobernuko Irujo eta Aierde kontseilariarekin bildu dira Dizkungo harrobiaren kontra daudela adierazteko. Mikel Zabaltza Urbaiztarraren auziari ezarritako beloa altxatzeko eskatu dio Espainiako presidentari Eusko Alderdi Jeltzaleko Aitor Esteban diputatuak. Arrotzapea eta Txantrerako ugolde arriskoa duten eremuetako 100 eraikinetako autobabeserako neurriek 400.000 eta 675.000 euro arteko inbertsioa ekarriko lukete. Bakartxo Ruiz koalizio abertzalea Foru Parlamentuan duen bozeramaileak atzo eskainitako prentsaurrekoan bizikidetza planari egindako ebazpen proposamena aurkeztu zuen eta xantaia egitea leporatu dio Navarra Sumari. Gobernuak eta Dindaia Fundazioak Nafarroan 2022an Euskaraz Kilika proiektuan garatzeko hitzarmena zinpetu dute. Nafarroko DNA Bankoak 2016an Olabeko Obitik ateratako Ezkabako fugako preso batean gorpuzkiak identifikatu ditu. Martxoaren 16an haren jaiotzaren urteurrenarekin batera Sabikasen omenez espazio publikorako sortutako azken monumentu multzoa inauguratuko da. 100 film proiektatuko dira Punto de Vista 2022an, Nafarroko zinema dokumentaleko naziorako jaialdian. Musika sakratuaren jaialdiak 7 kontzertu eskainiko ditu aurten martxoaren 31tik apirilaren 12ra katedralean, Baluarten eta hiriko 2 elizatan. Pasa gaitezen orain asteburu honetako agenda errepasatzera. Martxoaren 10ean osteguna arratsaldeko 5etan 6-12 urte bitarteko haurrentzako tailerra eskainiko da Orkoiengo antzokian. Beranduago arratsaldeko 6etan Barañaingo liburutegian Miru Sorginaren eskutik Ni neu nirekin ipuin kontalaria. Eta ordu berdinean, baina Nafarroako liburutegi nagusian, behin munduan ipuinak liburutegian ipuin kontalaria izanen da. Arratsaldeko 7etan Matalazen, Xabati Arregi, Eukene de los Aires, Beñat Astiz, Beñat Bilbao, Ekain Alegre eta Maia Agirreren eskutik bertso saioa. Ordu berdinean, baina Labagunean, Arturo Kampion Euskaltegiaren 50. urteurrena liburuaren aurkezpena egingo da. Beranduago arratsaldeko 7:30etan Ruper Ordorikan Mugalarisen eta Bernardo Atxagaren eskutik kontzertua Gaiarre antzokian. Eta ostegunarekin bukatzeko arratsaldeko 8etan Iruñeko kafe antzokian Bulk taldearen eskutik kontzertua. Bihar martxoaren 11an ostirala arratsaldeko 6etan
Artikako udal liburutegian ipuin kontalaria Bentura Ruizen eskutik. Bestalde arratsaldeko 7:00 9:00 berdintasun lantegia eskainiko da Mendillorriko Zibiboxean. Eta ordu berdinean baina Labagunean omenen kontzertua. Arratsaldeko 7:00 ere baina Antsoaingo Txokogorrin korrika kulturala, pintxopote eta arropa desfilea egingo da. Eta ordu berdinean ere baina Orkoienen piraten istorio bat antzerkia ikusgai. Ostiralarekin bukatzeko arratsaldeko 7:00 ere baina geltokin Saizan taldearen kontzertua. Horretaz gain martxoaren 12an larunbata Sormen lantegiak familiartean Iturramako Zibiboxean goizeko 11:00 eguerdiko ordu batak arte. Bestalde eguerdiko 12an korrikaren aurkezpen ekitaldia egingo da geltokin. Egun berdinean, baina eguerdiko 12:30 ordu batak terdiak arte, gauzek generorik aldute izena duen berdintasun lantegia eskainiko da Juslarrotxako Zibiboxean. Eta eguerdiko ordu 2:30 bertso bazkaria egingo da Arangurengo kontzeju etxean. Bukatzeko larunbatean ere baina arratsaldeko 6:30 7:30 titeres txontxongiloak Mendillorriko Zibiboxean. Eta agendarekin bukatzeko martxoaren 13an igandea, Burlatako kulturretxean luze edo motz binakako bakarrizketa eskainiko da Mirari Martiarena eta Idoia Torregarairen eskutik. Aztertu ditzagun gaurko egunkarien azalak. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Lerroburu nagusienak dioenez, Borrelek Errusiaren gerra erronkari aurre egin nahi dio berogailua jeitsiz. Eta gainera gorriz gehitu du egunkariak, Europako herrialdeek defentsan egiten duten gastua handitzea eskatu duela. Eta argazki batek lagunduta horrela dio hurrengo lerroburuak, Iruñetik eta Tuteratik laguntza bidalketa. Beherago hori azpimarratutako lerroburuetako lehendabizikoak horrela dio, veteranoak 100 urtetik gorako zezen plazan. Eta bigarrenak ordea horrela, haurren minbizia ospitaletik zinemara. Bestalde egunkariak Fernando Simon Osasun Alerten zentroko zuzendariaren aipua nabarmendu du eta horrela dio, musukoa saihestu liteke gaur egun agertoki guztietan. Gainera, Mikel Irujo ekonomiaren garapeneko sailburuaren aipua ere nabarmendu du eta horrela dio, energiaren merkatuak esku hartu behar du, sistema hautsita dago. Horretaz gain, Diario de Notiziasek azpimarratu du plataforma batek lanuzteak deitu dituela errepide bidezko garraioan astelehenetik aurrera. Eta bukatzeko horrela dio azkeneko lerroburuak, 1,5 milioi arrotzapea eta Txantreako ibaien babeserako. Orain, Diario de Navarrara pasako gara. Egunkariaren lerroburu nagusienak dioenez, Ukrainaren inbasioak gasolinaren eta dieselaren prezioak alboratu ditu. Eta honen harira egunkariak azpimarratu du alde batetik aurten igoera 125koa izan dela gasolinan eta 131koa dieselean. Eta bestetik Josep Borrelek Europarrei berogailua jeisteko eskatu diela Errusiari kalte egiteko. Gainera, Putinen hegazkinek amatasun bat bombardatu dutela Mariupolen azpimarratu du egunkariak. Honen azpian argazki batek lagunduta horrela dio hurrengo lerroburuak, elkartasuna bomben aurka. Azalaren goiko aldera itzulita krisez azpimarratutako lerroburuetako lehendabizikoak horrela dio, errausteko arazoak Iruñean. Bigarrenak ordea horrela dio, Aralarko pistako nahaspina bueltarako. Eta hirugarrenak bukatzeko horrela dio, Txilibituaren aitzindariak Nafarroako futbolean. Gararekin jarraituko dugu orain, Azalaren lerroburu nagusienak dioenez, dagoeneko 2 milioi errefuxiatu eta 500 zibil baino gehiago hil dira. Honen harira egunkariak Ukrainako krisia euskal patriketan nabari dela azpimarratu du. Bestalde Garak Magi Txintxurretaren erreportei baten izenburuan nabarmendu du eta horrela dio,
Ukrainako lehen errefuxiatuak iritsi dira Oñatira. Honen azpian argazki batek lagunduta horrela dio hurrengo lerroburuak. Sagarduik propaganda egitea leporatu die sindikatuei. Bestalde, kasazio auzitegiak Jake Sesnalen abokatuaren argudioa onartu duela jakinarazi du. Horretaz gain horrela dio ondoko lerroburuak. Zabaltzari buruzko desklasifikazioa justiziak hala eskatzen badu bakarrik. Eta bukatzeko egunkariak M. Bezerraren eta J. Dominguezen aipoa nabarmendu du eta horrela dio. Aldaketa honetan ordu asko sartu ditugu. Berria egunkaria aztertuko dugu orain. Lerroburu nagusienak dioenez, Sánchezek justiziaren esku utzi du Zabaltzaren auziko agiriak argitaratzeko ardura. Beherago argazki handi batek lagunduta horrela dio hurrengo lerroburuak. Helmuga seguruan. Eta honen azpian egunkariak urdinez azpimarratu du korridore gehiago ireki dituztela Ukrainan eraso artean. Azalaren goiko aldera itzulita argazki txikiago batek lagunduta horrela dio hurrengo lerroburuak. Lan istripua garabigidari bat hilik Baionan. Bestalde honen azpian berriak azpimarratu du epaimaiak erruduntza jo duela 2018an Gasteizen bilketa matxistia egitea leporatu zieten gizona. Beherago beste argazki batek lagunduta horrela dio lerroburuak. Endurance Antartikako ondoan hilotz. Eta bukatzeko egunkariak Vicente Martínez musikariaren aipoa nabarmendu du eta horrela dio. Nire asmoa beti izan da erakustea lehen mailako musika egin daitekela musika tradizionalarekin. Eta Euskal Herria Irratia bukatzeko. Lerroburu nagusienak dioenez, zahar-etxeetako langileak greban 3. Bestalde Euskal Herria Irratiak Idoia Granizo bertsolariaren aipoa nabarmendu du eta horrela dio. Ikasle giro euskaldun eta bertsozaleari plaza bat ireki diogu. Eta bukatzeko horrela dio azkeneko lerroburuak. 500.000 euro Arrotxapeako eta Txantreako etxe bizitzak uholdetatik babesteko. Gaurkoan Saharako Kabiak elkartetik Josu Jimenez etorri zaigu platora gurekin hitz egitera. Kaixo, Josu? Kaixo, bai. Zer mamuz ongi? Ongi, bai. Bueno, Josu, konta eguzu pixka bat, zer da Saharako Kabiak elkartea? Saharako basamortuan, badaude errefuxiatuak, aspalditik, 47 urte daramazzatenak, eta han basamortu hortan ikusten dutenean Bubixer izeneko txoritxo beltz txikia, sahararrak poztu egiten dira. Txoria ikusi baldin badute, horrek esan nahi du euliak edo eltxoak badaudela, eta horrek esan nahi du ezedura ere badagoela, eta horrek esan nahi du belarra ere badagoela, eta horrek esan nahi du gameluek izango dutela jatekorik. Eta gameluek jatekoa baldin badute, horrek esan nahi du urik egon badagoela nonbait, eta baina esnea lortuko dutela sahararrek. Beraz, ikustu dutenean Bubixer izeneko txoritxo txiki hori, esperantza eta postasuna da nagusi, ez? Eta Saharan bada hango errefuxiatuei laguntzeko proiektu bat deitzen dena Bubixer, bai? Eta guk Bubixer izeneko proiektua sustatzeko eta laguntzeko sortu genuen Saharako Kabiak. Zeren besatzen dugu, txoritxo horrek ere behar dituela izan abiak, pausatzeko, eta gure kabiak dira hango liburutegiak. Eta noiz sortzen da elkartea, Josu, aipatu duzu, ez zergatik pixka bat, baina noiz eta nola sortzen da? Hau duela 5-6 urte dola, Saharan egondako lagun batzuk
pentsatu genuen, hor bazela proiektu bat 2007-tik, 2008-tik abian, eta behar zuela bultzada bat, ez? Eta, hemen Euskaldunak ginen batzuk bildu ginen, eta pentsatu genuen, gure eskutik bazela ahal dugun neurrian bederen, proiektu hori sustatzea eta bultzatzea, batez ere, ikusten genuelakoz, elikagaiak beharrezkoak direla, botikak beharrezkoak direla, eta horretarako badaude Nafarroan Anas, Anarras eta bestelako tokiko taldeek laguntzen dutenak, baina guretzat kultura ere ezinbestekoa da. Eta orduan, basamortuan exiliaturik bizi diren sahararrek badute kultura, ahozko kultura aberats bat, badute aberastasun handia, eta hori guztia ezin da galdu, eta hori guztia behar da landu. Orduan, gu pentsatzen dugu elikagaia jatekoa bezain beharrezkoa dela kultura. Eta orduan, guk gure txikian, gure neurrian, nolabiteko egitasmo kulturalak sustatzen ditugu. Eta adibidez, Saharako herritarrek zer nolako harrera mota egiten diote zuen proiektuari? Guk errespetu osoz proposatzen ditugu gauzak. Guk ez genuke gure ikuspuntu europar zentrista inposatu nahi, ez? Eta nik uste dut hori importantea dela, ez? Gu ez gara joaten Saharara erakustera ze jatorra garen, baizikan eskaintzera gauzak eta haiek dituzten beharren arabera asetzeko euren beharrak. Nik uste dut hori oso importantea dela. Nik uste dut gu gehiago ikasi dugula haiengandik guk haiei eman dieguna baino, ez? Badugu adibidez, Kamishibai izeneko teknika japoniar bat, ara eraman duguna. Zergatik? Han egon ginelaik, ikusten genuelakoz, ez argindarrik, ez inolako behar berezirik ez duen teknika bat dela, ipuinak kontatzeko, ahozko tradizioa berreskuratzeko, hemengo ipuinak ere hango gaztei kontatzeko, eta ez duzula azpiegitura garestiaren beharrik, ez? Baina, guk Kamishibaiak eramaten ditugu haiek eskatzen diguten neurrian. Zeren, askotan, errespetatu behar dira hango erritmoak, hango beharrak, eta, proiektu mantsoa izan da, ez? Luzatu da urte batzuetan, baina haiek oso pozik daude, eta gu ere bai. Ikusten dugulako, atun latak beharrezkoak direla, are gehiago orain, gerran daudela, eta egoera benetan okertu eginda, baina liburuak ere beharrezkoak dira, liburutegiak ere beharrezkoak dira, eta kultura ere ezinbestekoa da. Aipatu diguztu orentxe, Josu, adibidez, Kamishibai, ipuin kontalari ez metodorena edo, orduan horren aria pixkat nola lan egiten duzue zuek, elkarteak nola lan egiten du, bai hemen zaudetenean Euskal Herrian, eta bai Saharara joaten zaretenean ere. Hemen egiten duguna da hango kulturaren berri eman, eta hango egoeraren berri eman, eta adibidez baditugu hemengo liburutegietan, 2 urtez egin dugu, Nafarroko liburutegi zenbaitetan, interes guneak ezarri, maitxo batzuk jartzen ditugun Saharari buruzko materialak. Liburuak direla, eta bestelako informazioa, ez? Eta, iaz jarri genuen Berriozarren, Yamagutxin, San Franciscon, eta osotara 7 liburutegitan, eta aurten, Iruñerritikat ere atera gara, eta aurten, Zizurren, Artikan, baina baita ere Irunberrin, Zangotzan, Doneztun, Baztanen, Lizarran jarri ditugu liburuak, xumeak, gure materialak, eta horrela, jendeak badu aukera Sahararen berri izateko, eta gutxienez Sahara ez ahazteko, ez? Egunerokoan, are gehiago orain Ukrainiako krisia dela eta baditugu bestelako informazio iturriak, ez? Eta Saharari buruz berriz badago isiltasun ikaragarri bat, ez? Itzalketa informatibo izugarria, ez?
Eta bueno, guk gure txikian, hemen, Nafarroan, hitzaldiak ematen ditugu, duela gutxi Baztango liburutegian eman den gizara, eta liburutegietan eta eskoletan egiten ditugu gure gauza txikiak. Hori hemen. Eta han zer egiten dugu? Han orain pandemia 2 urtez ezin izan gara joan, bai, baina, orain laizter, apirilean adibidez liburu berri bat eramango dugu, hemen euskaraz duela 7 urte sortutako liburu bat, gaztelaniara eta arabierara itzuli dena, Irumiru izeneko nire liburu bat, itzuli eginda, han arabieraz egin dutelako, baina gaztelania atzerritari hizkuntza dutelako. Orduan, euskaratik egindako gure ekarpen txikia, gure opari txikia izango da, eta apirilean eramango duguna. Eta, aipatuzu pixka bat informazioarena eta igual gauza asko ez direla kontatzen edo zabaltzen. Berezuk horrela jendearekin lan egin hemen, ze kontzientzia mota ikusten duzu jendearengan? Jendeak benetan ezagutza dauka Saharako egoerari buruz? Ez ba, ez. Tamalez, ez ezagupen edo ez ezagutza ikaragarria dago, ez. Eta, hori ez da kasualitatea, ez. Orain denok ikasi dugu azken hilabete hontan Ukrainan ondagoen, ze herriak dituen, eta zergatik, komunikabide guztiek fokoa hor jarrita dutelako, ez. Eta Sahara herria antzia da, maleruski herri ahaztua da, ez. Hor badaramatzate 57 urte, Argeliak utzitako txoko batean, ia 200.000 lagun, Iruñan bizi garen bezain beste, Iruñerrian bizi garen bezain bertze lagun daude hor basamortuaren basamortuan, jamada deitzen dioten basamortu latzenean, ez baitago deus, eta Argeliako gobernuak duela 57 urte utzi zien, iesi zijozen Sahararrei hor egoten, baina hor daude, euskarazko egon aditzak duen zentzurik ertsienean. Alegia, egon urterik urte, ez? Eta, klaro, egoera kaskarra da oso. Eta hemen jendeak, ez du ezagutzen, ez? Normalean ez nahiko nukenik jendeak, baina, mila kontu daude, eta baina Sahara bai, esan daiteke dela herri ahaztua. Eta zergatik uste duzu? Dudarik gabe, Espainiako gobernuaren aldetik abandonua izan zelako, ez? Hor Franco hiltzea hartzelaik, Estatu Batuen eta Frantziaren babesarekin Madrilgo akordioak egin ziren. Madrilgo akordio horien arabera Espainiak administratiboki utzi zuen Marokoren esku Sahararen kudeaketa, eta azpimarratu nahi dut administratiboki utzi zuela Marokoren esku, zen ez zion soberania eman, eta orduan esan daiteke Espainiak traizionatu edo abandonatu egin zuela Saharako herria, ez? Sahararrek bazuten, Espainiarrek zuten nortasunagiri nazional zahar urdin bat, ez? Oraindik batzuek badutena, ez? Eta pasatu ziren espainol izatetik apatrida izatera, ez? Aberrik gabeak dira, ez? Eta gaur egun horrela daude saharauiak, ez dutela berririk, ez? Eta akordio horietan Espainiak utzi zuen Marokoren esku administrazioa, eta arez geroztik, sahararrak daude ez inoren lur batean, ez? Zer, haiek sahararrak dira, baina de facto deskolonizazio prozesua egin ez den Afrikako herri bakarra da. Eta horregatik dago hor konfliktoa, eta horregatik dagoen egoera.
Zegoeratan daude oraintxe bertan Saharako herritarrek? Ba, esaten nahi nintzenaren aritik, konfliktua gatazka berpiztu zen, gergeraten, duela 469 egun zehatzizateko, gergerateko zonaldean Marokok sartu zituen tropak, eta Saharako biztanleekin, Sahar batzuekin izan zituzten gora berak, eta politsaria joan ziren defendatzera herritarrak, eta orduan berpiztu da 81tik, pasaren mendearen 81tik indarrean zegoen suetena urratu zuten Marokorrek, eta, bueno, Saharako armada herritarrak erasoak egiten ditu, Marokoarrek ere erasoak egiten dituzte, eta gerra guztietan bezala honetan ere zoritxarrez badaude biktimak. Eta kontua da, komunikabideek eta ez daudela Saharari begira. Nahiz eta hor bertan egon, oso gertu egon, baina, komunikabideen interesguneak bestelakoak dira. Eta aipatu duzu Josu, apirilean joteko asmoa daukazuela, ez? Zer espero duzu aurkitzea edo, zer espero duzu bidai horretaz? Bai, baztango lagun batzuen bidez eramango dugu materiala, hori Saharraztango lagunei bijoakie gure eskerrona aldez horretikan, baina badakigu egoera ez dela batere xamurra, badaramatelako ja urte bat erdi luze gerra egoeran, eta orduan frontean dauden lagunek bizia arriskuan dutelarik, kanpamentuetan dauden Sahararen egoera badakigu okertu dela asko. Okertu da asko, eta urtetan kanpamentuetan falta ez ziren produktuak orain falta dira, ez? Eta badakigu, egoera ez dela batere xamurra. Eta gu hala ere, pentsatzen guk pandemia piztu zela eta geure buruari galdetzen genion, eta pandemia egoeran, gerra egoeran, liburutegiek badute zentzurik, ez? Han dauden kanpamentuetako 5 kanpamentuetako 4 ditugu liburutegiak, Aiunen falta zaigu bat eraikitzea, kabi bat falta zaigu. Eta geure buruari galdetuta, benetan, haiei galdetu genien, ez? Eta erantzuna izan da harrigarria, ez? Benetan, justo liburutegietara gero baino inoiz baino jende gehiago jaten da. Gero eta jende gehiago jaten da, ez? Gizon asko daude frontean, eta orduan kanpamentuetan daudenek behar dute partekatu euren kezkak, behar dute partekatu euren ezinegona, eta liburutegiak dira topatzeko leku bakarra, ez? Eta momentu batez, liburuen bidez, edo kamixibaien bidez, edo solaseen bidez, bada gerran daudela arintzeko une bat, ez? Eta orduan, gu galdetu genien, ez? Zer nahi duzue, jarraituko, eta bai. Eta, hori alde batetik pozgarria da, ez? Baina beti ere, lehen errandudan bezala, errespetuzko egoera batetik, ez? Esan ez, zuek zer eskatu, guk uraxe eman, ez? Eta ez guk inposatu gure ikuspuntu eurozentrista, manikeista batetik, ez? Osongi. Orduan, Saharako kabiak elkarteak jarraituko du honekin, ze helburu markatu dituzue edo zehaztu dituzue 2022-erako? Guri gustatuko litzaigoke falta zaigun liburutegia egitea. Guk Bubixer proiektuari atxikirik jarraituko dugu martxan daudenak hornitzen, jarraituko dugu hango liburuzainei soldatak ordaintzen, jarraituko dugu materialak bidaltzen,
haiek eskatzen diguten heinean, neurrian, baina, klaro, guri gustatuko litzaiguke falta zaigun, Aiungo kanpamentu hortan, falta zaigun liburutegia egitea. Zer gertatu da? Garo, gerra egoera dela eta asko arestitu direla ere materialak. Bai? Guk materialak erosten ditugu, hemendik eramatea oso arestia da. Bai? Gauzak Alicanteraino, ferri bat hartu, oran, beste 2000 kilometro kanpamentuetaraino, orduan, askoz ere aiseagoa da, errazagoa da, Argelian erosita materialak, baina gero material horiek garestitu dira, ez? Eta orduan, egia esan, aurrekontua lehen han liburutegi bat egitea 25.000 euro zen, bai? Ja, pandemiaren garaian hasi ginen aurrekontua egiten, eta ja, 35.000 euro. Eta orain, adibidez, egin nahi baldin badugu, falta zaigun liburutegia, ja aurrekontua ari zaigun igotzen 60.000 eurora, ez? Orduan, segurazki kostatuko zaigu, eta ez dugu lortuko horten egitea. Nola nahi, guk nahiago dugu martxan daukaguna zaindu, eta martxan daukaguna ez utzi, bestelako proiektu berriak egin baino. Guri pena handia ematen digu, edo kezka handia sortu digu, Saharara joan da, eta bat-batean ikustea, badagoela eraikin bat, ez dakizein diru publikorekin hornituta, ez dakizein instituzioak eman da, eta plakita bat atean dutela, esanez egin dela diru publikoarekin, baina gero ez da ezer gehiagorik egin. Ez da hornitu, ez da langilez osatu, ez dago proiekturik hori egiteko, gastatu zen diru publiko hori, jarri zen plakita atera zen argazkia, eta hor konpon Mari Anton. Guk hori ez dugu nahi. Orduan, naiz eta helburua izan Aiungo liburutegia egitea, segurazki dajlakoa hornitu eta dajlakoa txukundu, izan beharko litzateke lehentasuna, berriari ekin baino lehen. Baina hori beti ere, dugun gaitasunaren arabera beti ere. Elkarrizketa bukatzen joateko, Josu, zeo zer gehiago egiten nahi baldin baduzu, berri hori zure txanda. Ez, batez ere, ez ahaztutzeko Saharako herria. Ez ahaztutzeko Saharako herria, bi urtez pandemia guk paratu dugun gisa berean beraiek ere pairatu dutela, eta behar dutela gure sostengua, eta aurten, naiz eta kabiaken proiektua ez izan, nahi nuke azpimarratu berriro Oporraldia bakean izeneko proiektua jarri dela martxan, ANAS izeneko elkartearen eskutik, udan ona etortzen diren neskatiko eta mutiko saharauiak etxeetan hartzeko aukera badagoela, benetan nahi nuke jendea anima dadila horretara, esperientzia oso aberatsa delakoz, eta, ANASen kontakturik ez badago, guregana jo dezatela eta gu jarriko ditu kontaktuan, saharakokabia@gmail.com idatzita, eta Oporrak bakean izeneko proiektua bada Saharako herriari engaiamendua eta sustengua erakusteko beste modu polit bat. Oso ongi. Honekin bukatutzat ematut elkarrizketa, Josu, eta benetan, eskerrik asko etortzagatik eta guztia gurekin partekatzagatik ere bai. Eskerrik zuri, Jule. Gero arte. Ikus dezagun gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpena zein den. Gaur osteguna giroak goibela izango da goizean batez ere. Fronte bat igaroko da eta bereziki goizean euria egingo du. Egunaren erdiko orduetan hodeitzapur bat saretuko da. Arratsaldeak aurrera egin ahala, zaparrada bakanen bat bota dezaken arren, atertzera egingo du. Hego haize zakarra ibiliko da bolada gogorrekin mendi inguruetan eta temperatura maksimoetan ez da gora berandirik izango. Ostiralean giroa motela izango da,
fronte ezberdinek euria utziko baitute. Goizean oroar euri txikia egingo du, arratsaldean zaparrada mardulagoak botako ditu. Goizean goiz hegoaldeko haizea ibiliko da eta goizean temperatura epela izango da, baina goizak aurrera egin ahala haizea ahulduz joango da, mendebaldera egingo du eta arratsaldean giroa freskatuko du. Temperatura maksimoek nekez gaindituko dituzte 15 gradu zentigraduak eta minimoak egunaren amaieran neurtuko dira. Elurkota egunaren amaieran jaitsiz joango da eta gauean 1300 metro inguruan egongo da. Kaixo Idoia, zer moduz? Ondo, bentxe. Eskerrak, oso eskertua, zuek urla deitu diazuelako, egia esan. Ez nago ikuta, neolako gauzutara. Itzulpenak egitera bai, baina olakoetara ez. Ordan eskerrik asko zuri ere bai, Idoia, gurekin hitz egiteagatik. Zuk Ubebikoitza Sebalden Austerlitz novela itzuli duzu, ezta? Bai. Konta iguzu pixka bat, zein da novelaren sinopsia? Bai, ez nuke gehiegi destripatu nahi, novelaz, novelaren egituraren beraregatik irakurtzen desente egin dezun arte ez dakizu benetan historia zein dan, ez? Orduan, esango nuke besterik gabe, azken batean dela, bera nor den eta bere iragana zein den ez dakien pertsona batek, beste pertsona batekin, narratzailearekin, dituen elkarrizketen kontakizuna da liburua. Eta kontakizun horren bidez, jakingo dugu, Austerlitzen pertsonaia nagusiaren nolabait jatorria, historia zein den. Baina hori dena gertatzen da liburuan zehar poliki, oso poliki. Hori da pixka bat historia nagusia. Eta Idoia, zuk zer dakizu Sebaldi buruz, idazleari buruz? Idazleari buruz, itzulpen prozesuak hori du ona, ez da, aukera ematen dizu baita ere autoreaz, gauza gehiago jakiteko. Eta Sebald da autore bat Alemaniako hegoaldean jaio zena, Babierako Alpeetan, herri oso txiki batean eta familia pobre batean, eta oso gazterik Alemania utzi eta Inglaterran etxekotu zena nolabait. 20 urte ingururekin, 20 gutxi urterekin joan zen Inglaterrara, eta naiz eta gero saio pare bat egin zituen berriz Alemaniara itzultzeko, berriz berehala Inglaterrara itzuli zen eta han bizi izan zen. Hil zen arte, oso gazte hil zen, 57 urte bakarrik zituen hil zenean. Autoistripu batean hil zen, autoistripua izan zuen, itxuraz bihotzekoak jo ziolako eta horrek eragin zuen istripua. Oso autore, ezaguna alde batetik eta bestetik oso autore ospetsua da batez ere, kritikari guztiek famatzen dutelako bere kalidade literarioa, 20. mendeko idazle oso handitzat jotzen da. Oso autore deserosoa da, nolabait batez ere Alemanian, hain zuzen ere bere liburu guztietan Alemaniaren historiaz, bere liburu guztiak Alemaniaren 20. mendeko historiak zeharkatzen dituelako. Deseroso alde horretatik, bere herrikideekin oso kritikoa delako. Ez bakarrik zuzenean gerran parte hartu zutenekin, Bigarren Mundu Gerran parte hartu zutenekin, eta gertatutako izugarrikeriekin parte hartu zutenekin, zerikusi izan zutenekin, baizik eta nolabait egoera edo jarrera pasibo bat mantendu zutenekin, ez da, lehia bere herrikideen portzentaje oso handi batekin. Eta, Sebalda gainera, hori ohikoa da Alemanian, nolabait Sebalden aita gerran egon zen, gerran parte hartu zuen, bera izan zen adibidez Polonia inbaditu zuen
Alemaniko armadako kide izan zen, bera Polonian egon zen, eta Sebald da nolabait Alemanian oso ohikoa den moduan, bere gurasoen belaunaldiaren aurka altxatzen dana, gerran gertatutakoagatik. Eta alde horretatik oso esanguratsua da, oso jarrera tipikoa da, belaunaldi horrek, alegia 1978 inguruan 20 gutxi urte zituztenak, halako batean galdetzen diete beren gurasoei, bueno, zuek nun zendeten gerran, zer egin duten. Eta horrek eragin zuen etxe askotan eta askotan haustura oso fuerte bat, eta hori bera gertatzen da Sebaldekin. Sebaldek beti oso harreman txarra izan zuen batez ere aitarekin. Eta hori bere lanetan ere nolabait bere herrikideko eta aurreko generaziokoen jarrerarekiko zantzuak ikusten direz. Hori da pixka bat oso autore bere novelak eta bere lanak ez dira sekula ez dira denbora pasako lanak, beti dira, beti dago Alemaniaren historiatzean, batez ere holokaustoa. Naiz eta bere lanetan ez duen sekula aipatzen, Austerlitzen izan ezik, Austerlitzen esplizitua ateratzen da momentu batean, baina bere beste lanetan holokaustorik ez da aipatzen, hitza ez da aipatzen, baina zu irakurtzen ari zerenean bere lana sensazioa daukazu etzerala beste zertaz irakurtzen ari, hori da la gain. Pixkanaka sartzeko autore bada nik uste dut. Nik sensazio hori. Baina gero, behin sartu ezkero nik uste dut, nik esango nuke behitzen niretzat ala da, burutik eta tripetatik ateratzea oso zaila den autore bat nire ustez. Hor gelditzen zaizu nire ustez. Nirekin behintzat hori gertatu zaitu. Eta Idoia, noiz, nola eta zergatik erabaki zenuen, liburu hau itzultzea edo nola sortzen da proiektua? Bai. Proiektua sortzen da proposatu egin zidatelako. Lander Majuelok igela argitaletxeko arduradunak eskaini zidan, bota zidan horrela aukera, eta nik lehendik ezagutzen nuen Sebald, eta bereziki Austerlitz oso gogoan neukan, gaztelaniaz neukan irakurria orduan, berak esan zidanean aspaldi neukan irakurria hori, eta oso gogoan daukat, inpresio izugarria egin zidala liburua gaztelaniaz irakurri nuenean, eta gainera oso gogoan dut irakurri nuenean askotan pentsatu nuela, nola arraio itzuli du hau itzultzaileak. Alegia, gaztelaniazko itzultzailea Miguel Sanz da, gaztelaniaz, alemanetik gaztelaniara itzultzen duen itzultzaile handienetako bat, eta niri iruditu zitzaidan itzulpen benetan estratosferiko bat. Eta orduan Landerrek eskaini zidanean, izan zan pixka bat sensazio bikoitza batetik beldur izugarria sartu zitzaidan, ze banekin ze esan nahi zuen liburu hori itzultzeak. Eta bestetik ilusio ikaragarria egin zidan proposamenak, asko gustatzen zitzaidan liburu bat zan, eta banekien hasierako dokumentazio fasearekin ere, Sebaldi buruz dokumentatzeko, eta bere lan gehiago, polikiago irakurtzeko aukera izan nuela, orduan, bi sentimendu horien nasketaren artean, baietz egin nuen, baiezko eman nion, eta aurrera egin nuen. Hola sortu. Osongi. Eta Idoia, zema denbora eman duzu liburua itzultzen? Esango nuke gutxi gora bera urte eta erdi edo egin dudala. Kontuan izanik ala ere, nik ez diodala itzulpen literarioari nire eguneroko lanordu guztiak eskaintzen. Alegia nik Elhuyarren lan egiten dut, eta daukat nire lanaldi normala, eta beraz nire lanordu ez kanpo itzultzen dut literatura. Lan hau egiteko Landerri hasieratik esan nion, eta berak ere oso ondo zekien, ez zintzala hau denbora presioan egin, itzulpen hau, oso densoa da, eta orduan fresko egon behar dezu itzultzeko, ezin dezu egin, 8 ordu lan egin ditut, orain banoa Sebalden gana, eta sartuko ditut beste 5, eta hola bukatuko dut itzulpena 2 hilabetean, ez? Nik behintzat ezin dut hori egin normalean ezein libururekin, baina Sebaldekin egin ezin duela hori. Eta, nik uste dut gutxi gora bera urte eta erdikoa izan dela, nire itzulpen prozesua, gero liburuaren
bidea luzeagoa izan da, zenik bukatu nuenean, gero zuzentzaileak ere egon dira, eta gero edizio prozesua dator, eta hori luzeagoa da. Zenik uste dut hau Landerrek proposatu zidala, esango nuke 2020ko udara bukaera aldera, edo horrela. Justu nire aurreko liburua aurkeztu eta aurreko liburuaren saria uste dut jasota berehala izan zala kontua. Orduan, esango nuke ez urte eta erdi izan dela gutxi gora bera nire itzulpen prozesu. Eta itzultzeko prozesu honetan, zer zailtasun egin barri izan diezu aurre? Esango nuke zailtasunak Sebalden kasuan dira, zailtasun fisikoak dira nire ustez batez ere bi. Bata da idazkerari buruzkoa, oso sintaxi bihurria erabiltzen du Sebaldek bere esaldietan, oso esaldi luzeak dira bereak. Eta horrek euskaraz eragiten dizkigu batzutan arazoak, nola eman batetik modu ulergarrian beti ere, baina Sebalden esaldien densidade handi hori mantenduz. Hori izan da zailtasun nolabait linguistiko handiena. Beste zailtasun bada edukiei buruzkoa. Sebalda zan pertsona bat oso jakintsua, eremu asko oso ondo menderatzen zituenak, eta orduan bere liburuetan agertzen dira hainbat eta hainbat jakintza eremuei buruzko, adibidez orrialde asko. Honetan adibidez, badago, batez ere hasieran, arkitekturari buruzko pasarte oso luzeak daude, batez ere gotorlekuen eraikuntzari buruzkoak, eta oso gauza zehatzak, eta piezak, eta, dokumentatu beharra daukazu, edo dago baita ere, ez dakit, bera, naturaren miresle nolabait esateko, eta oso ondo ezagutzen zuen, alegia baditu zati batzuk baita ere, pasarte batzuk, ez dakit, tximeletei buruzkoak, adibidez, gaueko tximeletei buruzkoak, eta horretarako dokumentatu behar izan dut, adibidez, harrimanetan jarri behar izan dut, EHUko zenbait naturalistekin, zoologian eta horrelako adituekin, astronomiako pasarteak ere badaude, orduan jakintza eremu horietan guztietan, eta ez dira aipamen soilak, luze aritzen da, digresio asko egiten ditu. Eta orduan, hoiei buruzko dokumentazioa lortzea, edo kontakturen bat lortzea, hori buruzko zerbait argituko dizuna, bada beste zailtasun bat. Hori, eta gero nire ustez badu, nola esatek ez da zailtasuna, baina badu niretzat behintzat eragin psikologiko bat, badute Sebalden liburuek. Esan nahi dute, niri implikazio handia eskatzen didate, implikazio psikologiko handia, oso niri erdialdeko Europako historia asko interesatzen zait, bestela ere, eta berak duen kontatzeko modua benetan da nire ustez zirraragarria, eta horrek, ostras, nahastu egiten zaitu. Eta orduan, hori ere bada, niretzat behintzat itzulpen prozesuan kontuan eduki beharreko gauza bat, ze neurri bat alde batetik lagundu egiten dizu, ze nolabait girotu egiten zaitu, nolabait esateko, baina beste alde batetik gogorra ere bada. Orduan, badu alderdi hori baita ere. Eta bestalde idoia, zer da prozesuan gehien disfrutatu duzuna? Gehien disfrutatu dudana nik uste dala, Sebalden munduan murgiltzeko aukera. Eta kontuan izanik bere liburuek beti kapa asko dituztela, geruza asko dituztela, eta itzulpena azken batean dala irakurketa oso sakon bat egitea. Itzulpenak aukera hori ematen dizu. Edozein autoreren lanean sakontzekoa. Eta hori ikaragarri pozgarria da, zure gustuko autore batekin ari zeranean. Orduan, alde horretatik, Sebalden munduan murgiltzeko aukera izatea zoragarria izan da. Leheno miresten nuen autore bat zan, eta orain lehen baino are gehiago. Aipatu dizkigu zure pixka ze zailtasun motak izan dituzun, orain zertan disfrutatu duzun gehien. Bai.
Orain liburua itzulita daukazula, zuk uste duzu hasieran aurre ikusitako helburuak bete dituzula? Hori zaila da esaten, ez da? Normalean gauza bat bukatzen dugunean, edo batez ere hainbeste denbora zurekin egon denean, ez? Beti daukazu sensazioa hobeto ere egin zitekeela, ez da? Baina nik, hain zuzen ere, literatura nik aukeratutako tarteetan egiten dudanez, alegia. Ez danez, nolabait esateko, jaten ematen didana, baizik eta, bueno, jaten ematen beste zerbaitek ematen dit, eta hau gustuz egiten dudan gauza bada, aldudanean, denbora daukadanean, animuz ere ondo nagoenean, eta bar. Nik uste dut, aurre ikusitako helburuen kontuetan, niretzat nahikoa da izatea sensazioa, bueno, nik ahal izan dudan guztia egin dut. Alegia, nik egin dezakeena hor dago. Bachmanni buruz ere galdetu zidatenean hori esan nuen. Ez dut esaten liburua hobeto egin ezin daiteke, nik jakina egin daitekela seguru. Baina nik egin dezakedan hobekien hori da. Ez ordua autore horrekin. Ordu horrek naiz eta jakin hori hobeto egon daitekela, noski, ematen dizu halako lasaitasun bat, ez? Bueno, nik egiten dakitena hor dago behintzat. Hortik aurrera ja, jendeak esango du. Oso ongi doia. Eta, bueno, gainera gaur arratsaldean Iruñan daukazu aurkezpena, ez da? Bai. Zer espero duzu aurkezpen horretatik? Bueno, lehenengo gauza espero dut, pandemia hasi ezkeroztik, ikusi ez ditudan Iruñeko lagunak ikustea, ia baten bate arrimatzen da, lagun itzultzaileak baditutan ingurukoak, eta horiek ikusteko gogoa handia daukat, egia esan. Bestalde aurreneko aldia da niretzat, Iruñan aurkezten dudala itzulpen bat, orain arte aurkezpenak beti Donostian izan ditut, eta ez dugu egin bestelako aurkezpenik. Orduan, kuriosidadea ere badut, eta bestalde, bueno, nahiko nuke hemen edo, esan edo Donostian edo Iruñan edo edozein lekutan, ia jendea benetan animatzen den pixka bat Sebald irakurtzera, ez da? Landerrek, zekin noiz, egun batean, ez da, izan Twitterren edo bestela hizketan ari ginela, jendeari esaten zion, ez? Bueno, hau itzulia dukeze, gaztelaniara itzulita ere badago, beste hizkuntza batzuetara ere itzulita ere badago, egintza zuen nahi da zuena, baina irakurri Sebald. Zen ikuste dut, benetan autore, bueno, zirraragarria dela, are gehiago gaur egun Ukrainan gertatzen ari denarekin, gezurra dirudi, 80 urte pasatu dira Bigarren Mundu Gerra amaituz geroztik, eta lehengoan esaten nion Landerri, ez? Jo, badirudi, gerra hasi zai egon gerala liburu aurkezteko, ez? Hainbeste gauza daude, bueno, paraleloan ikus daitezkeenak, ez? Orduan, bueno, nik nahiko nuke ia norbait animatzen den, bueno, Austerlitz irakurtzera, eta batez ere ia jendeak disfrutatzen duen liburuarekin. Hori dutzake, bueno, gauziko onena. Claro. Eta, bueno, gainera, Idoia zu, itzultzailea, zuzentzailea eta irakasle ere bazara, orduan. Bueno, lehen aipatu guzu bizka bat, baina nola moldatzen zara, ez? Hiru arlo hauetan lan egiteko. Bueno, batetik Elhuyarren lan egiten dudanez, Elhuyarreko itzultzaile taldean, denok itzuli eta zuzentzen ditugu, zuzentzen dizkiogu lanak elkarri, ez da? Ni gauza bat itzultzen badet, nire lana pasatzen dio beti nire lankide bati harrek gainbegiratu dezan, eta bata besteari egindako zuzenketak begiratzen dizkiogu. Hori ikaragarri lan emankorra da, ze asko ikasten duzu, zuk segun eta karo, hain nire eguneroko lanean, mota guztietako testu tokatzen zaizkit, ez? Orduan, lan diferenteetatik asko ikasten da, eta lankidek egiten dizkizuten zuzenketetatik ere bai. Eta gero, irakasle lanari buruz, bi alderdi ditu horrek nolait esateko, ez? Batetik, Elhuyarreko lankideak ere, batez ere gu hizkuntza kontuetan eta gabiltzanak, barne trebakuntza ugari egiten ditugu, batzutan guk
gure lankidei emandakoak, eta beste batzutan kanpokoak ekarrita gu ere ikasle saritzeko. Orduan nik batetik batzutan ematen ditut, eta askotan, gehienetan, nire espezialidadea hori da. Euskeratik gaztelaniara itzultzen duten itzultzailentzako ikastaroak ematen ditut, barruan gure lankidentzat, eta baita ere kanpoan, batzutan eiziek, itzultzaile elkarteak antolatuta, edo kanpoan erakundetan, adibidez, administrazio publikoan ere desente. Eta, bueno, nire ustez oso lan bateragarriak dira, ezta? Denetik ikasten duzu. Nik bai irakasle, bai ikasle bezala nagoenean asko ikasten dut. Irakasle bezala zaudenean asko ikasten duzu, besteak beste gauzak ikasteko modurik handiena edo errazena, beste irakasteko prestatzea da. Orduan prozesu horretan asko ikasten da. Eta, bueno, horrela uztartzen ditut. Eta gero ni literatura itzultzen dudanean, niretzat ere ikaragarri jakingarria da, ni baino esperientzia handiagoko itzultzaileei liburua pasatzea, itzulpena pasatzea, eta haiek egiten dizkidaten gomendio edo iradukizunei erreparatzea. Nik beti nire literatura itzulpen guztiak, eta uste dut itzultzaile gehienok horrela jokatzen dugula, beti pasatzen dugu gure lankide, lagun, edo danalako baten filtroa. Nire kasuan, adibidez, Austerlitzen kasuan, Xabier Olarra eta Juan Garziak irakurri dute eta zuzendu dute liburua. Eta gero Peñat Sarasolari ere pasatu nion liburua. Hain zuzen ere, berak nolabait ikuspegi literariotik ere begiratu zizania, berak ere ezagutzen zuen lehendik Sebald, ia benetan Sebaldek behar zuen tonua bazeukan. Orduan, ni oso eroso sentitzen naiz 3 papel hoietan, 3 rol hoietan, momentu bakoitzean zein tokatzen den. Nik uste oso bateragarriak dira, eta asko ikasten dela bat bestetik. Eta, Idoia, etorkizunerako, profesionalki, proiektu berririk edo zelburitu zabiez 2022-ako? Begira, oraindik ez dakit, egia esan oraintxe bertan daukadan lehendabiziko egin beharra, da pixka bat atsedena hartzea. Bai, hori ere egin behar da, ze batzutan, eta oso intensoa izan da, eta orduan intensoa berriro diote, ez hainbeste itzulpen prozesua zaila edo luzea izan delako, baizik eta, nigan iragin handia daukan liburua da. Eta aurrera begira, ez dakit, lehengo gunean Landerrekin egon nintzenean esan ziren, badauka zerbait pentsatua, hitz egingo dugu, ez daukat oraindik ezer, ez lotua, ez hitzartua, eta gainera aurrenako lehendabizi deskantsu pixka bat hartu nahiko nuke. Eta gainera, nire ustez, itzulpen literario batetik besterako tarte horietan hartzen dezun deskantsurako denboran, oso importante, niri asko gustatzen zait, hartzea irakurtzeko denbora, irakurtzeko kalitatezko denbora. Alegia, ez bakarrik janekatua zaudenean oian bilerro irakurtzeko, baizik esazu, orain libre nago, pendiente ditudan hainbeste gauza irakurtzeko denbora hartu, ezta? Hori ere kalitatezko denbora da, eta nik asko disfrutatzen dut irakurle bezala. Espero dut orain, bolara batean hori egitea. Oso ongi. Idoia, honekin bukatutzat emango dut gaurko elkarrizketa. Oso ondo. Eskerrik asko zure denboragatik, ze oso interesgarria izan da entzutea. Eskerrik asko zure Julen, nirekin harremanetan jartzeagatik, eta besterik behar badezute dozein unetan esan lasai, bale? Hori da, harremanetan egongo gara. Eskerrik asko. Mila esker, agur. Aio. Eta hau izan da guztia gaurkoz, eskerrik asko horregoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.